Kaixo, dakizuenez ni liderazu naiz eta gaur, zergatik ikusten ditugun ostadarrak zeruan galderari erantzungo diot metodo zientifikoa erabiliz. Jakin nahiko nuke zergatik ikusten ditugun ostadarrak zeruan. Eta hemen doa nire hipotesia. Nire ustez, argia euritantetan erreflejatzen delako gertatzen da hau, baina nire hipotesia baieztatzeko edo ezeztatzeko esperimentu bat egingo dugu. Materialak uredadontzi bat, izpilu bat eta linterna bat dira. Esperimentua egiten hasteko, uredadontzi batean izpilua erdiraino sartu behar dugu eta gutxi gora bera 45 gradu okertu. Ondoren, gelako argia itzalita eta linternarekin izpilua argiztatuta beste aldera begiratzen badugu, ostadar txiki bat ikusiko dugu. Nire hipotesia baieztatu da, ostadarrak gertatzen dira eguzki-izpiak airean dauden tantetan erreflexioa egiten dutenean. Ondorioz, efektu optiko bat sortzen dute. Hau gertatzeko egoera konkretu bat egon behar da. Hau da, ingurune eze bat airean tanta txikiak egoteko eta eguzki-izpiak. Gutxi gora bera 45 gradutako inklinazioa eduki behar dutela. Hau izan da nire bideoa, eskerrik asko ikusteagatik, espero dut gustatu izana eta dena ondo ulertu izana.